Euskara lantaldearen bilera bat izan berri dugu, maiz biltzen den lantaldea da hau, eta gaurkoan modu irekian egin nahi izan dugu azpalditik lantzen ari garen eta udazkeneko hautezkundetarako gure eskaintza politikoaren barnean egongo diren hausnarketak plazaratzeko. Ez da esoiko bilera bat, denbora luzez eta soseguz ez dugunaren ondorio bat baizik, Ausnarketa honek realitatearen eta euskadiko egoera soziolinguistikoaren azterketan du jatorria. Hemen bertan, Euskararen arloan aspalditik lan egiten duten pertsonak ditugu, lantalde honen kide bakoitzak bere jankintza arlotik eta ezagupenetatik egin ditu bere ekarpenak. Eta honek nahi bat adierazten du, gure gizartean, gure kulturan, gure politikan, aire berritzaileak sartzeko nahia. Eta honetan ere hizkuntzak badu tokia jarrera baikorra behar dugu euskera eta gazteleraren arteko elkarbizitza harmonikoa eta produktiboa lortu ahal izateko. Euskera gizarte koesiorako tres bat izan behar da. Ez hainbat alderdik luzarona izan duten bezala liskar politikorako tresna. Eta horretarako lortu behar dugu Euskal gizarteak bere osotasunean, Euskal zein erdaliztunek, gazte zein elduek, Euskera berea egin dezatela. Euskera guztietzat, era erakargarria izan dadila eta babestu desatela. Begibistakoa da, hogeita malo eren ondoren, aurrekontuen aldetik egindiren aleginak eta gizarteak ere egin behar izan dituenak kontuan hartuz, Euskararen normalizazio politikoak ez diturela izan espero ziren emaitzak. Eta honek, baliabide publikoen beste orientazio eta optimizazio bat eskatzen du ez murrizketak egiteko asmoarekin eraginkorragoak izateko baizik. Irten bidea ez da Euskalduntzearen erritmoak bizkortzeko presio neurriak ezartzea, Euskal iritarren sektore batzuk ez zutela horretarako ez borondaterik ez ahalmenik kontuan hartu gabe. Euskal gizartea ele biduna da. Gure helburua ez da baldintzarik abeko Euskalduntze bat, alderantziz, Euskararen sustatzea adostu erakargarri eta kalitatezko bat nahi dugu. Herri honetako pluralitatea eta anistazun linguistikoa kontuan izan behar duen euskalduntzea alegia. Koofizialtasuna ko eta adostasuna daude mila bederatzireun da horret euskararen legearen izaeran. Lege honek euskera ez jakiteagatik iritarren eskubideak ez direla urratuko bermatzen zuen. Baina gobernua bertxaleek hainbatetan eta azken urteotan bereiziki legeak ezarritako berme eta adostasun hau apurtu nahi izan dute. Gogoan dut oraindik 2002ko kontsumitzaileen eta erabiltzaileen estatutuak arlo pribatuan euskera ez erabiltzeagatik isunak esartzen zituela edota duela gutxiko beste aleginak alderdi jeltzaleak eta bilduren artean adostutako udal legea adibidez udalei bi hizkuntza ofizialetik bat bakarrik erabiltzea aukera ematen diena, edo turismo legeak. Hotel bati, bozgarren izarra, lortzea ahalbidetuko nahi ez diona, hotelak ez badie bezeroei euskarazko harreta eskaintzen. Hau ez da hartu beharreko bidea. Euskerak adostasunez aurrera egin behar du ez imposaketen bitartez. Sozialistok izkuntza normalizazioa gure gizartearen baster guztietara iriz nahi dadila dugu baina beti ere hiritar guztien eskubide linguistikoak eta eskubide sozialak bateragarriak eginez. Euskeraz dakitenen eta ez dakitenen eskubideak. Gure elkarbizitza demokratikoaren beste arloetan bezela, Euskeraren sustaketan askatasunak eta berdintasunak batera joan behar dute. Norberak aukeratzen duen hizkuntzaren erabilera askatasunaz hitz egiten ari naiz arlo pribatuan eta administrazioarekin mantetzen dituzten harremanetan iritar guztien berdintasunaz hitz egiten ari naiz. Euskeraz dakitenen eta ez dakitenen berdintasuna hain zuzen ere. Bai, oiko tramiteetan, bai informazio eskeetan, edo eta herri administrazioaren lanpostuetara iristeko aukeran. Es necesario repensar la relación de puestos de trabajo hoy existentes en la administración vasca, y la asignación de los perfiles lingüísticos a cada uno de ellos. Queremos revisar los perfiles lingüísticos, sí, y queremos hacerlos por dos motivos. Para que a todo trabajador se le exija el perfil lingüístico que realmente requiere su puesto, pero también para que la Administración aproveche al máximo el capital humano del que dispone y no pierda o deje de promocionar a profesionales válidos por la exigencia de un nivel de euskera que no necesita realmente para su labor. Los perfiles lingüísticos atribuidos a cada puesto público son hoy un obstáculo para el acceso a la administración de un amplio sector de la ciudadanía vasca que no domina el euskera. Escuncha escaquisunac, ostopodira, euskera mendera checo, mendera chenes duen euskal iritar ascorenchatvay. Etause, Gertacenda, jaurlarichac, epe, haquim batén sectore público, elevi de un bat sortuna isiam duelaco. Es ordea, irita reque dutelaco. Honen atzean, interes politiko bat dagoelako nagusiki. Ez horren beste gizarteak eskatzen duelako. Nahi esko, izkuntza eskakizuna duten lanpostua gero eta gehiago dira, batez ere eskuntzan, osasun bidean eta administrazio orokorrean. Eta egoera honek gauzak oso zail jartzen dizkiete izkuntza eskakizun bat ziurtatu ezin dezaketeen pertsonei. Eta arazo hauek, ere gertatzen zae aldi bate tarak, baterako langilei, lan poltzetan hamabost urte baino gehiago eman dutenei, eta naitaezko hizkuntza eskakizuna duten lanpostuak lortu ezin dutenei. Y hai buscar una solución. Como socialistas y como euskaldunes entendemos que el idioma no puede ser un elemento de discriminación en el acceso a la administración pública. Y por ello apostamos por repensar el sistema, estableciendo distintos requisitos lingüísticos, por zonas y categorías de acuerdo a las exigencias de la población. No puede ser que un trabajador mayor de 45 años que no pueda acreditar perfil se vea inmediatamente incapacitado para moverse de plaza o para promocionar. Emplegu publiko orako sarrera, que Euskal Gizartearen izaera plurala eta elebiduna islatu behar du. Eta hau da gure proposamenerekin bermatu nahi duguna. Hizkuntza eskakizunak Euskal Gizartearen errealitate aldakorrera moldatzea. Horretarako, berrikusi nahi dugu zein lanpostuetan duen Euskararen ezagutzak lehentasuna eta zeinetan ez duen inolako lehentasunik. Lanpostu bakoitzaren ahosko eta idatzizko komunikazioaren premiak aztertu eta horien arabera egungo ziurtagirien sisteman hizkuntza eskakizun misto edo asimetriko bat esarri nahi dugu. Neurri honek administrazio publiko eraginkorrago eta anistasun linguistikoaren ikuspegitik askozaz ere inklusiboagoa egitea albideratuko du. Honekin batera, sozialistak euskararen ezagutzaren ziurtagiri sistema birformulatzea nahi dugu, izkuntza eskakizunak eta ega azterketa. Azken urteotan, irureun mila euskal irabazi ditugu, Oraindik ere beharrezkoa da ezagutza linguistikoen ziurtagirien sistema bat izatea, noski baietz. Baina egungo sistema revisatu behar dugula uste dugu. Azterketen teknikotasun maila jeitzi eta hizkuntza ziurtagiriak iritarrentzat eskuragarriagoak egin. Honako hau ez da agiritz itxi bat, ez da maksimoen eskaintza bat. Ez da, bai da zintxo eta konstruktibo baterako irekita dagoen ate bat da. Euskal Sozialistok herri honetako euskalduntze politiken protagonista aktiboak izan gara. Joan den legealdian, politika hauen buru izan ginen eta euskara askatasunean sozialisten ezaugarri nagusi bihurtu genuen. Gu izan ginen euskara ikasketak egin zituzten pertsonak hizkuntza ziurtagirien beharraz salbuetzi genituenak. Gu izan ginen, Euskararen ezagutza tituloak baliozkotu eta izkuntzen Europako erreferentzin markoarekin parekatu genituenak. Gu izan ginen, arlo pribatuan izkuntza arrazoien gatik ezarritako izunak kendu genituenak. Edota gaztelera, Euskara itxultzaia automatikoa eta ezep garatu genituenak. Beste pauso bat emateko garaia da. Euskara, Euskal Iritar guztientzako tokia bat bihurtzeko garaia da askatasuna eta berdintasuna gure hizkuntza politikekin batera garatzeko garaia. Hizkuntza eskubideek hiritarren eskubideekin talka egiten jarrai ez dezaten garaia. Bada garaia hogeta bat garren mendeko euskararen politikak egiten aztekoa. Eta sozialistak bide horretan egitengo dugu gogoz lan. Ezkerrik asko.